Arratsaldeon eta ondo etorri guztioi bihotzez. Ohore handia da guretzat zuek denok banaka eta elkarrekin hemen izatea. Ideia bat ekarri nahi dizuet gaurkoan. Hartu emanarena, edo bezan eman eta hartzearen kulturarena. Eman eta hartu kantuak, poemak, nobelak, ilustrazioak, azken baten sormena. Eman eta hartu. Kultura herri baten motore eta adierazle gorena delako. Hartu eta eman egin daiteke, baina guk eman eta hartzea estimatzen dugu. Bizi ditugun garaiotan, ohitura handiagoa dugu lehendabizi hartu eta gero emateko. Euskal kulturak asko izan da urte luzetan alegin, neke, zailtasun eta epikatik. 25 urtez, gure kulturari hainbeste eman dioten horiei eskertzen alegindu gara argizaiola omensarien bitartez, ikusi dugun bezala. Ilunean argi egiteagatik, Gerediaga elkarteak, bihotzez egindako errekonozimentua izan da. Eta beste hainbeste urtez jarrai genezake eskerrak ematen, eta ziur aski ez genuke sekula amaituko. Baina hartzeaz eta eskertzeaz gain, guk ere eman nahi dugu, gure hasia erein nahi dugu. Horregatik, batu gaitu gaur, omentzetik ereitera ekitaldiak. Aurten, Durangoko azoka sormenaren lurraldea den honetan, Argizaiola sariaren 25 urteko ibilbideari errepasoa egin eta sortzaile berriei eskainetako sormen beka aurkeztu nahi dizuegu. Beka honen ideia, Gerediaga elkartearen eta azokaren antolakuntzan dauden guneen arteko elkarlanaren emaitza izan da. 50. azoka mugarria izan zen guztiontzat, horrentzun dozuen bezala. Eta azoka, etorkizunera begira nola jarri pentsatzen hasi ginen denon artean. Pausuak ematen ari gara geroztik eta gaurkoan urratz garrantzitsua eman nahi dugu. Izan ere, herri honetako sortzaile berriek asko dute guri emateko. Abanguardiatik bezala tradiziotik, komertzializan edo apurtzaile, guztiei ahots eta plaza eskaintzea izan da hasieratik Durangoko azokaren helburua. Eta helburu horrekin jarraitzen dugu gaur eta jarraituko dugu hemendik aurrera. Askotan esaten dugu azoka kulturaren plaza dela. Azoka merkatua dela. Azoka jaia dela eta orain eragile ere izan nahi dugu sortzaile berriei beren lana garatzeko aukera emanez. Euskarazko kultur produktu baten sorkuntza hasieratik amaierara garatzen lagunduko du. Hasi ideiatik eta bere zabalkundera arte. Beka honek gaur hartzaile dena, bihar sortzaile izatea albideratuko du. Helburu argi badaukagu buruan danok. Euskal kultura geroratzea. Sortzaile berria diodanean ez naiz derrigorrez gazte bati buruzari, ibilbide luzerik ez duten adin guztietako pertsonen inguruan baizik. Bakarka zein taldean, diziplinak ere askotarikoak izango dira, azokak barnebiltzen dituen guztiak. Deialdi bakoitzak adierazpen bat edo adierazpenen arteko uztarketa hartuko ditu. Benito Ansolak bideoan aipatzen du, ni aurkeztu naiteke, kaso, nunca es tarde si la dicha es buena. 1985 jaso zuen Argizaiola zinemagintzari egindako ekarpenagatik, zergatik ez bera. Hasteko, lehen deialdia 2018ko irailean egingo dugu. Urte horretako azokan, beka nork jasoko duen jakinaraziko dugu eta 2019ko azokan izango dugu lanaz gozatzeko aukera. Beka batek laguntza eman, aitortza egin eta saritzea 3 batzen ditu. Eta denok izango gara honen onuradun.
Anuntzi Aranak bideoan dio pena duela argizaiola ematen amaitu dugulako orain emakumei saritzen hasi garenean. Baina, beka horretan, seguru nau, emakume izen asko ikusiko ditugula. Gaur, hartu emanaren ideiarekin hasi dut hitzartze hau, eta antzemango zenuten ondo eskontzen dela beka honen izaerarekin. Eman eta hartu herri bizi bat garelako eta elkartasun, elkarlan eta elkarrekintzatik datorrelako gure sormena, gure izana. Sormenaren lurraldea gara, jendearen eta kulturaren hartu emana indartzen den espazioa. Hau guztia, ezen posible izango Durangoko udalaren laguntzari gabe. Proiektu hau ezingo genuke gu bakarrik eraman aurrera. Beraiengana jo genuenean hasieratik sinistu zuten proiektuan eta ikusi zuten babestu beharra. Hemen ere hartu emanaren ideia, elkarlanaren filosofia. Ateak zabali ditugu eta uzten ditugu beste bidelagunentzat ere. Mila esker bihotz-bihotzez Durangoko udalari. Hemen Aitziber Irigoraz alkatea egotekotan zan, baina arazo personal bat izan daude, ezin izan da etorri. Orduan horretxeatik ez dago. Baina gure benetan eskerrona eta jarraituko dugu bide honetatik. Eta eskerrik asko dan hori.